Asteartea eta 16 hauteskunde kanpaina ahaztu gabe udal eta foru hauteskundeetarako lasterketa dela hau alkate, zinegotzi, aldun nagusi, baina nola dagoen kontua, Jaun Andre. Una campaña que arranca con la irrupción de... Eta bai, hauteskunde kanpaina alaxe dator. Eta Quillo! Bat baina gehiagori kontrako eztarritik joan baitzaio, Euskal Herria Bilduk gobernantzarako urratsak eman izana, eta horren ondorioz, tragoren bat ere hartu behar izan du gaur buruzagiak. Atera, etxa un trago. Gauza konela baina, hauteskunde kanpaina honetan nork du boto ahalmen handiagoa? Mujeres al poder. Antza denez, emakumezkoen botoak interesa pizten du, han eta hemen. Jugadores del Barcelona que consiguen ganar al túnel de vestuario. Baina denetik ikusteko garaiak izango dira hauek, izan ere ikurriña fobia, eskun muturra, futbol zelaietako larretan barna Kataluniarren atzetik, eta noski, ezin ziren falta Nafarrei buruzko txisteak. Los navarros se quitan las herraduras para bajar a la playa, ¿o qué? Edo nola ere, triatloi zaleok, batez ere ikurriña soinan hartzen duzuenok, behin irabazita Ibizan, alkateak ere agurtuko ez zaituztetela arriskuan hartuta ere. ¡Apa, Josecho! Aupa Josetxo eta aupa Euskal Kirolariak eta aupa igandean Senpereko badian elkartu ziren gazte, sasoitsu guzti horiek alaxe ikusten da bai, oraindik ere, bada etorkizunik herri honetan. Pásala. A esa estampa. A ver. ¡José! Lehorte garaiotan, Senpereko badiak igande honetan gainezka egita ez da izan akaso euskararentzako berri ona, baina bestelakoan Lehortearen ondorioak pairatzen ari diren guztientzako, bai, oro har guztiontzako, zorionez urtegiek hobera egin dutelako ez guztiek, baina tira, ikuseta zenolako garai idorrak ditugun, albiste ona ere bada ein batean. Eta hauteskunde kanpaina, zer esango dizuegu ba, idorretik izango du akaso, erakargarritasun gutxi ere bai, eta espergarria izaten ari dela, ez dizuegu ukatuko. Izan ere, herritarron behar izanei buruz hizketan aritu beharrean, badirudi,
Gerra zibilaren atarian gaudela berriz ere, eskuin muturra, Euskal Herrian aurrera eta atzera, ikastolak, euskara, ikurreina, emakumeak, guztia da gure aurka, eta bien bitartean, badirudi, baita Euskal Herriko alderdi batzuk ere Euskal Herria Bildu bakarrik utzi nahi izan dutela, ditxosozko zerrendekin izan ere, Irlandan, Hego Afrikan, munduko hainbat tokitan, bake prozesuak gauzatu dira, eta ondoren baita hauteskundeak ere, hemen badirudi ez dela lakorik izango ez behintzat ibilbide horrerik eduki ezean. Gure ia 4.500 hautagaiek, eskubide zibil eta politiko osoak dituztenek, bat egiten dute eta izenpetu egiten dute soilik bide baketsu eta demokratikoarekin aldeko EH Bilduren apostua. Gure hautagaiek oso osorik denek eta hitzez hitz izenpetzen dute urriaren 18ko adierazpena, zauriak kentzeko borondate zintzoarekin. Gure konfiantza osoa adierazten dugu Euskal Herritarrek aurreko zikloa gainditzeko eta erabateko bake eta askatasuneko etorkizuna lortzeko azken urteetan egindako benetako urratsak eta konpromisoak interpretatzen jakingo dugu. Hori beraz, azken orduotako albiste nagusia, Euskal Herria Bilduko zerrendakideak nortzik izango ote dira denak gara susmopean. Edonola ere, legea bete asmoz, eta badakizue, albistegi hau azidoa izan da ere informazio zerbitzua dela. Haize, kanpainari erreparatuko diogu, batek eta besteak zanolako proposamenak, erreakzioak, zaila da, ari hau behar bezala jarraitzea, baina geure hauteskunde atal propioari segida emango diogu, izan ere, zer behar ote du Euskadik hauteskunde kanpaina akaso? ¡Eta quillo! ¡Quillo! Y este pueblo les barrerá con votos a la extrema derecha y al fascismo. Y cada vez que dan por perdidas las elecciones, que es lo que les va a pasar el próximo 28 de mayo, siempre utilizan el mismo argumento, que es el de ETA. Ahaztea eta desmemoria zeharo bidegabeak dira indarkeriaren biktimekin. Horrela, ulertu dugu guk beti. Oraingoetan oso garrantzitsua baita. Ez da bardin batzueri edo besteari emotea, ez da bardin etxean gelditu. Baina kolpez kolpetik ekarpena egiteko asmoa badugu, hauteskunde kanpaina honetan zeintzu dira interesguneak edo aintzat hartu beharreko gaiak? Ze egia da, alderdi edota eskaintza ezberdinak izan baditugula, baina parte hartzari dagokionean eta botoaren eragin kualitatiboan, zerrenda interesgarria izan daiteke, eta pixkanaka ari gatzaizue horri heltzen baita ere. Aritik irira, Jon Macias gaur bestaldean dugu, Gabon Jon, eskerrik asko geuren izategatik beste behin ere, asteko eta behin, aurreko astean, etxe bizitzaren auziari heldu genion, Aritik irirako kideekin, eta oraingo honetan, zenolako garapena izan dezake botoak, batez ere, errentari erreparatzen hasi ez gero. Hau da, Euskal Herriaren mapa errentaren arabera uler genezake eta errentaren mapa horren arabera ere, hauteskunden emaitzaren irakurketa bat ala beste egiteko aukera ere zabaltzen zegu. Desberdintasunak Euskal Herrian, Bilbon eta Donostian esate baterako. Jon, zeintzuk dira? Azaldu izkiguzu. Bueno, lehenengo eta behin, esan behar da, arazo bat bere osotasunean aztertzen dugunean eta Euskal Herri mailaren osotasunean aztertzen dugunean batzuetan kontraste horiek galtzen ditugula, ez? Orduan, komenigarriagoa izaten da askotan, zuk esan duzun bezala, udalerri mailan eta gehiago udalerri horren baitako analisi bat egitea. Guk egin duguna da, hori Auzoka, Donostian,
desberdintasun dauden islatu, desberdintasunak ulertuta alde batetik errenta kontuan izan da, eta bestetik errenta horren banaketan dauden desberdintasunak kontuan izan da. Ikusi duguna da, hainbat foku desberdintzen direla, batez ere Bilbon zentro-periferia desberdintasuna aurkitu dezakegu errentarekin lotuta, eta Donostiako kasuan gehiago izango litzateke ekialde, mendebalde ardatz bat. Ardatz ezberdinak aipatu dituzu, baina ardatz horiei nolabaiteko izena jartzearren. Donosti aldean esate baterako errentaren ezberdintasunak nabariak dira erdigune alde hori, edota Pasaiako badiara joaz, edota baita esan dezagun Oria ibaiaren adarrera, Lasarte, Andoain, Urnietara izan daitekeena. Bilboandian berriz, urtetan ezagutu dugun ezkerraldea, eskuinaldea, horretan segitzen du errenta ezberdintasunak, alde horiek bere horretan segitzen dute, haratago jo dute? Gu gehien bat Donostiako udalerrian eta Bilboko udalerrian zentratu gara, eta bai ikusten da Donostian adibidez, Pasaiara bidean, Altza edo Intxaurrondo bezalako auzoetan bertan errenta baxuagoa dela, eta desberdintasuna edo kontrastea txikiagoa dela, eta aldiz zentroan edota Antiguon adibidez, mendebaldean errenta altuagoa dela, baina desberdintasunak ere altuagoa direla. Eta Bilboko kasuan, udalerria kontuan izanik, badauzkagu kontrasteak, ez? Barrutien artean, errenta maila txikiena duten barrutien artean Otxarkoagako auzoa aurki dezakegu adibidez, periferian kokaturik, eta zentroan Abandoko auzoa adibidez, non errentak altuenak diren. Ez dugu ahaztuko gainera, Hego eta Ipar Euskal Herriaren arteko zera desberdintasunen artean, errentari dagokiona ere badagoela. Halako ezberdintasuna aldugu, bidasoaren alde batean zein bestean? Bai, guk ikusi dugu Hego Euskal Herriko egoera eta iparraldekoa alderatzean, batez ere iparraldean errenta altuagoa dela, ez? Eta desberdintasun hori nahiko markatua dela. Gero, iparraldeko kasuan, iparraldearen baitan ere desberdintasunak edo kontrasteak aurki ditzakegu. Esaterako Lapurdin, orokorrean errenta altua da udalerri guztietan, baina desberdintasunari dagokionean, kostaldean desberdintasuna altuagoa da barnealdearekin alderatuz. Gauzak honela, edonola ere, Hego Euskal Herriko hauteskundeak dira aurrean ditugunak, eta maiatzaren 28ko hauteskundei zuzenean begira jarrita, zezenari adarretatik heldi ez zaiogun, eta eskatuko dizut zerbitxo bat bustitzeko datuen interpretazioen gainean, errentaren ezberdintasun honek zen nolara egiten du botoaren edo eta aukera politikoaren hautaketa horretan, edo ez hautaketan, abstentziore izan daitekelako autu bat? Bai, bozkatzerako orduan, azkenean 11 izan daitezke gure erabakia baldintzatzen duten faktoreak, ez? Hezkuntza maila, jatorria, adina adibidez, baina 2019ko uda hauteskundetako datuak aztertuz ikusi duguna da errentak ere pisu nabarmena daukala, ez? Eta haian maiatzaren 28an gertatuko denari buruz iragarpenak egitea gehiago izango litzateke, baina bai datuek erakutsi digutena da errentaren eta botoaren arteko erlazioa nahiko estua dela. Esan duzu parte hartzean ere eragina izan dezakela. Bai, guk hori ikusi dugu batez ere 2019ko datuak aztertuz. Orokorrean errenta baxuagoa duten auzoetan parte hartzea txikiagoa izaten da, errenta altua dutenekin konparatuz, ez? Hau da, emaitzek ez dute zer ikusirik, eta pixkat auzo edo eremu bakoitzean gertatzen dena ulertzeko errenta baxuko auzoetan orokorrean baxuagoa denez, EAEko hiriburuetan hori argi eta garbi ikusten da, ez? Aipagarria da bidez Bilboko kasuan, non barruti pobreenean, esan dezagun, parte hartzea
56koa izan zen 2019ko hauteskundeetan eta berriz barruti aberatsenean 78%koa, zenbait puntuko aldea ikusi genuen. Oraindik ere bada, gizartearen zati handi bat, joko elektoral honetatik ere bat kanpo geratzen dena, eta horrek ere errentarekin zer ikusi zuzena du, halakoetan argi eta garbi errenta bajuena eta bazterketa sozialetik gertu dagoena, halako esan dezagun joko demokratikoetatik ere bat kanpo geratzen dela. Bustitzeko eskatuko dizut bukatzeko, zure boska edo errolda nun duzu? Ni Bergaran, ni berez Bergarako naiz, orain Donostian bizi naiz, baina Bergaran bozkatuko dut, bai. Eta Añorgan behintzat errolda izan da, datu batzuk ere aztertu genituen. Joan den astean, etxebizitzaren auziaren ondorioz, esate baterako Donostian, azken urte gutxietan, gutxienez 4.000 gaztek honezkero ez dute bozkarik emango Donostian. Fenomeno hori ere, edatzen edo areagotzen joango ote da, etxebizitzarik izanez eta beste herri hirietara jo behar horrek, eragina izango du, osaera politiko eta gobernu berrietan? Segurazki azkenean ikusi dugu gazteok batez ere alokairua pagatzeko orduan arazo handiak ditugula azken aldian eta horrek emantzipazio adina politikak ez direlako gazteontzat edo zuzentzen, ez? Horrek eraginik izango duen, segurazki bai. Nik nire inguruan ikusten dudan behintzat hori da, azkenean ikusten dugula joku demokratiko honen baitan hartzen diren neurriak azalekoak direla, ez direla arazoen askotan oinarrira joaten, partxe moduko batzuk izaten direla eta beraz askotan ezker eskuin dinamika hortan sartzen garenean ezkerra bai laguntzen duela askotan hori politika sozialekin eta baina askotan azalean gelitzen dira eta gazteok dugun arazoei ez die benetako soluziorik ematen, beraz nik uste nire aditartean abstentzioa nahiko handia izango dela. Gauzak honela, segituko dugu analisiari tarte hau eskainiz eta izango ditugu, aritik irirakoak datu hauen bueltan gira eta buelta berriz ere. Eskerrik asko, Jon Macias, beste bat arte. Bai, zuei. Eta hauteskunde kanpainatik urrunez, sindikatuek ere beraien hitza kanpaina honetan present izan dezaten, Ela sindikatuak gaur protesta, ez da ez gauza txantxetakoa edo nola ere, Gipuzkoako adineko egoitzetako langileak greban, protestan, denbora luzez eta oinarrizko baldintza duinak eurentzako eta egoiliarrentzako, ez da ez kontu makala. Eta beraien lana prekarizatuta eta lan esplotatzen dira. Eta pentsiodunak ere, on fire ez baita aztekoa, udal eta foru hauteskundeak izanik ere, Madrileko joko zelaia bete-betean hemen etxean dugula. Pentsioak alde batetik eta protesta gehiago ere bai munduko bankuaren atarian, Bidasoako muga alde horretan. Aizue, mundu mailako ekonomia, geopolitika, batzutan ahaztu egiten dugun hori, bai, hortxe dagoen kontu saltxa guzti hori, geure poltsikoan, bizitzetan eta geroan zuzenan eragiten duna. Munduko bankua, bada aktore horitako bat.
egiten duela 24 urte uste dut atera ziren lehenengo emakumeak, eta aurten da urtea ateratzeko lehen gizona kantinera. Izango da bat, baina gehiago dagoeneko sutan dena, esanez, hasteko eta behin alardeak kendu nahi izan ziguten, emakumeek gizonek bezalaxe parte hartzeko eskubidea zutela aldarrikatzeagatik eta praktikara eramateagatik, eta orain haun nola leike gizonezko bat kantinera, eta nun dago arazoa? Arazoa ez ote dago arazoa sortzen duen pentsamendu atzerakoi horretan? Txikitan gogoratzen naiz, arrebari lapurtzen niola abanikoa, eta jartzen nintzen horrela pasarela egiten, zeren ematen zidaten danborra eta txiribitoa, baina nahiago nuen abanikoa. Baizue, berrikuntzarik ez da falta, eta laster alarde garai alduko denez Irunalde horretan, ekainan da ez ahaztu, berri freskoak deigarri egin zaigu baina, eskuindar pentsamendua sustatzen duten eta alarde parekidearen oso aldeko izan ez dien edabidek halako bozorailu lana egitea kasu honetan. Pentsa dezagun, hemen ere gauzak aldatzen ari direla eta ez dela ez giroa gaiztotzeko helburuz egindakoa. Antxonek bere ametsa beteko du datorren ekainean. 19 urterekin bere auzoan aurten sortu berria den konpainian kantinera gisa irtengo da. Hauteskunde kanpaina eta bestelako kontu hainbat oso berri interesgarriak dira edonola ere egunotan jaso ditugunak. Besteak beste, azken urteetan datuak alderatzen hasita, milaka batzuk gehiago garela, hiltzen garenak, jaiotzen garenak, baino Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan albiste hau irribarrez zergatik aipatzen dudan, ez dakit, izango da etorri zaidalako alako pentsamendu bat, ez errez da betirako. Eta garaikurra ere bai. Hortxe, Oiana Azkorre beitia, veteranoen artean aurrena, ez da ez edonolako marka, Bizkaitarrak urte guztietan egin duena eta ikusgarria benetan Zeagama Aizkorri bera, berriz ere zenolako sasoiarekin heldu duen eta zenolako marka egin baita ere. Aizue, Zeagama Aizkorri izugarrizko erronka, mundu mailan ezaguna, eta aurten gainera izen berriekin, irudi festa ederra dugu segidan prestatu dizuguna. Bagoazela, baina izue musikari atala eskaintzen digu, egunero hemen badakizue, gogoko dugulako, berrezkoa dugulako, kulturak arima elikatzen digulako, eta gaur Ainue taldearen azkena, eta agurrare bai badakizue bizi musika atalean.
agur bereziak izaten ditugula, musika talde, sortzaile, bakarlari. Hau da, sarea duguna, bizia eta musika, bizi musika. Hola. Haupa, peña. Haupa. Gauza zarra kantua, lerroa eta ainoen arte hori nago kantua da. Bideoklip aurkezteko ipintze dut dugu. Bueno, espero guztaitea eta arraitio bizi musika. Programia. Ainueren lehen lerroa auzo zaharra, beraz, hemen utziko zaituztegu bizi musika talarekin eta badakizue bagoazela, baina bihar berriz ere bueltatzeko hitza eman da, badakizuen nahi eran aurkituko duzuela, kolpez kolpe, Antenatik albistegian, YouTube kanalean eta maika.eusen. Eskerrik asko, beste behin ere, hor bestaldean izateagatik gabon pasa, bihar arte.